Hori da, azken finean gu ere emakumeak gara eta ikusten dugu zaurgarriak diren momentuetan ere emakumeak violentzia asko jasaten dugula, ez? Eta hortaz, iruditzen zitzaigun garrantzitsua enfokea eta bisioa hortan jartzea. Emakumeekin hitz egitea, ikustea ea guk ere gure aldetik zer egin genezakeen, beraiei espazio bat eskaintzeko, beraien beharrak identifikatzeko. Eta hortan hasi ginen, ez? Beraiekin lanean, komunitate bat sortzen, beraiei galdetzen eta beti kooperazioan beraien eskutatik, ez. Eta ikusi genuen, sutearekin behar zituztenak zirela, higiene produktuak, bai tanpoiak, bai txampuak, eta hortan hasi ginen, diru bilketak egiten, behar horiek asetu izateko. Eta, ze egoera bizi dute gaur egun emakume horiek, nola eragiten diete politika horiek beraiei? Azken finean, beraien gorputza gurutzat esaten dut, trabisatu ite dute, ez barrenean sartzen dira. Eta argi eta garbi ikusten da, emakume izate aurrelako egoeretan, benetan ikusezina askotan bihurtzen dela, ez? Ikusten ditugu eta notiziak ikusten ditugunean gizonak argi dauzkagu bertan, eta baita ere notiziak interesa badaukatelako nolabait gizon gazte hori kriminalizatzeko, ez? Baina ez ditugu ikusten emakumeak, ez ditugu ikusten emakumeak eraman behar dituen eta jasatzen dituen familia zaintza guzti horiek, haur zaintza guzti horiek, eta garrantzitsua da batzuetan ikuspegia eta fokua hor jartzea.